Gaurkoan txalakari, Ni Itziarra Izpuru naiz, getaiarra. Eta aktoresa. Nola bizi izan nuen? Bueno, ni Euskal Telebista ikusten nuen, hasi izanean Goinkale euskarazko programa bat. Hor da pentsatu nuen, bueno, ni zergatik ez naiz hor sartuko. Ilusio joan duia intzian, orduan, klaro, ETV bat eta zizanean da euskarazko programak eta euskarazko telesaiak eta itia. Eta, bueno, beretzat ondo. 70 urtekin sartu nintzen Goenkaleen, eta, bueno, honean joaiatu nahi. Galdera horrein nik ez tekit zer erantzun. Ez tekit, atzo no izan zen, beste bate galdera hori segintzian, eta nahi jartzen badia zo, bueno, drama o komedia zen nahi zu. Ni bilak hartuko ditut. Bitan zo gustora egoten naiz. Eta zenbat eta registro gehiago euki, gustoro handikan. Berdin xamarran ikusten dut. Nire bizitza oso bizitza tranquila da. Claro, adin honekin ezin hasiko nahi zean, saltoka. Baina ez, hori zen itxeko lanakin, da etxeko martxara eman, da goizan ertetzen dela launekin kafetxo bat hartzea. Eta bestela oso gutxi ertetzen naiz, txetekan, oso gutxi. Lana dakatenean hori zen, testuak eta ekasi, ioiak ekasi, hortan oso guzteroten naiz. Bai, nik ala usten dut. Ni askotan zaten di, oi, baina suertia da kaso edade horrekin, porque gitxi dola, jende gitxi daola. Emakumezko gitxi da bela din honekin lanian segitzen duenak eta bai, emakumezko gitxi ongo gea, baina paperake bai. Gizasun batek arraso daka, behin adin batetik aurrea lan eiteko emakume bate baino. Nik izan suertiek idez, porque, 70 urtekin ninoen aurreneko luzemetraila, eta oan 75 loreak, eta nik uste dut urtean dut izan etela. Bueno, niko handiak ezin dezin iztu, ezin dezin iztu. Porque zuk iten zu lan bat, askotan gainen, niretzat iruzen lana danik, ni iten gaina izena, porque gustora iten detena. Eta geho horrelako zeak hartzia, nire zantzinean nominatuta neola feroz sarientza nik enekian, eta existitzen zuen ekane. Eta, geho, klaro, Madriden hori mantzinean da, hango alako arrakasta eta jende danan txaloka eta karagarri za. Oandik ezin dizin iztu. Feeling, ez dut duen bezala feeling. Ez da egin nidez logo suerte handia eukidet biabekin topatzia. Hobean erekin topatzia, suerte ikaragarri za. Porque niretzako horrenengo luzemetraia zan, 80 egunean. Eta behentzako ere bai. Beak motz asko intxube eta zeak bai. Nola da, pelikulak ez. Moizet ertengo. Bueno, lan asko indue, Baina behentzako horrenengo pelikula zen, 80 egunean. Eta niretzate bai. Eta orduan ezautu ginen. Eta nik zatoren desde luego baloria eukidue horlako pelikula baten da ni eta bain ere launak aurrenengo aldira zen kamera baten aurrean jartzen zala. Eta oso hartak esan zian guri pelikula hori emateko. Baina oso ondortzen zuan. Eta sariak handikan han bazkat bat hartu gendun frantzesean, Toulousen, bilo eman ziuen, mejor atriz, eta egon izarintzan Mexikon baitare. Eta handikan sare bat ekarri nuan. Eta hau bigarren aldize da, bigarren pelikula iten duena, bai behentzako eta bai niretzat. Osake, badirudi danok zean goazela. Zea berdinian. Berak zaten, ezke, uste ematen du ingeala elkarrekin jaso bagina bezala. Zando, bai, nire urte batzu leheno zue baino. Eta, bai, hori ala da. Eta guan, klaro, guan, irugarren ezain nao, porque bak zuerderaz, no hay dos interes esaten da. Oseko, guan, irugarrena, tortzen dan. Baina, desde luego, nik bitezan eskerrek eman behar du baino onda Jose Mariri, porque hasi esker dazkat premioa bedanak eta hasiek ekarri nau behonea, joan da Jose Marik. Bai, ni momentu honetan antzerkiz daitia. Antzerkiz esango litzake,
Bai, hori zindakat, hori iteko guekin, zaila da, ez edadekin da, ez dekituan, non ingo nuke, non sartu nitzaken, baina antzerkisa. Gogokoa antzerkisa dut. Ba, ez egia zan loreaken honek ikundalak, alako arrakasta ikidu honek. Eta kalia, bai, jakinana baitzen dutena, ba. Klaro, izautu hemen gehienak izautzen geha. Eta askotan, bueno, ba, agurtu eta pasa, izin maz. Baina guandanak etortzen dira zorionak ematea, dali musu ematea, ondizia ekidu, salto ondizia igertzen denikoan, jendiekin. Nor zara? Emakume simple bat. Telebistan hasi izana, toban pelikula, pare bat pelikula ditut, eta hortik aparte izterrez ama bat, familiko ama bat, eta zer gezo. Izter espezialik ez dakat. Bestero zen emakume bat bezala zen. Nere galdera izango litzake, aber, zure bildurrik handizena zer den? Lanagatikan, o lana, o kultura mailan, o zeintan zure bildurrik handizena?